Euskoak Ipar Euskal Herriko tokiko monetak 13 urte beteko ditu laster, erronka berriak dauzka, 2026an eginen diren herriko etxeetako hauteskundeen karietarat. Agentzia bat okupatzeagatik etxebizitzaren aldeko 7 ekintzaile epaituko dituzte helduden asteartean, berehala Luxi Etxart Ostia taldearen kidea entzunen dugu. Arratsaldeon Miarritzetik, hemen badakizue aktualitatea erreportaiak denderak uztartzen ditugu, hau zuen emankizuna da, ongi etorri deneri. Miarritzen Hego Amerikako Zine eta Kulturen Festivalaren 34. edizioa gaur bururatuko da, berriz ere zenbait emanaldi egun osoan, barda abrazo saria eman zioten La hija del Condor filmari, Bolivia, Peru eta Uruguaiko obra honek aspaldiko kantuak eta emanzipazio ametsak lotzen ditu. Argazki irudi biziki zainduekin. Eta dokumentalo berena, Toroboro, landarien izena, Ekuadorko lan hau, Gaia Amazonia nola zaindu, tokiko jendea errespetatuz. ¿Quién le enseñó a él el nombre de las plantas? Aste osoan etorkinen gaia jokatu dute ere Miarritzen, eta gaur arratsaldeko 7 goiti latino doinuak nagusi aurtengo festivala bururatzeko Lapordiko kostaldean. ¿Y vos, Juan, qué querés allá? Si te digo, no se cumple, man. Euskoak Ipar Euskal Herriko tokiko monetak 13 urte beteko ditu 2026an, eta injustu datorren urterako erronka nagusiak aurkeztu dituzte hain zuzen, datorren urteko udal hauteskunde atarian, herri guztiei euskora batzeko deia luzatu diete, jada 40 herrik egin duten bezala. Testu inguru bat frantses estatuan biziki komplikatua, ez egonkortasuna eta arlo ekonomikoan ari diren eragileentzat ere komplikazioak edo ikuspegi eskasa eragiten duena, gu pentsatzen dugu eta apostu hori egiten dugu hasieratik, lujaldetik etorriko direla erantzunak, eta zentzu hortan gure jola hartzeko presgira. Beste erronketako bat, berme funtsen jada lortutako 4 milioi euroak inbertitzekoa. Zati bat, tokiko proiektuak sustatzeko bideratuko da, besteak beste laborantza herrikoia, euskara edota trantsizio ekologikoa. Sortu girenetik aldi oro partikular batek euroak euskotara trukatzen dituarik, guk eskuratzen ditugun euro horiek ezin ditugu baliatu guretzat, eta sartzen ditugu bankuko kondu batean blokeaturik, eta frogatu dugu azken urteetan gure aholkulari juridistkin, bazela manera bat ere garantia baten bidez, horiek parte bat berriz inbertitzeko tokiko proiektuetan, bideak hautatuko dituzte, lagundu nahi dituzten proiektuak. Gure ambizioa da hori ere 2026an gauzatzea, baldin eta su berdea eskuratzen dugun Frantziako bankutik, aktibitate berri bat izanez, horiek baimendu behar dutelakotz. Halaber, Euskoaren eredua mugaz gaindi zabaltzea ere erronka nagusietako bat izanen da. Segitzen dugu aintzina hegoaldeko lagunekin, egituratu dugu tokiko batzarre bat edo Nafarroan bastan aldean, beste bat Oarsoaldean, badugu talde eragile bat ere, hainbat egitura sartu direnak, mugimendu feministatik, ekonomia arlotik, sindikatuak eta abar, behar segitzen dugu aintzina, eta esperientzia pilotoa martxan ezartzeko 2026an eta 2028 arte, bai bastan aldean, bai Oarsoaldean, lehen euskoak edo euskoaren antzeko den tokiko moneta bat martxan ezartzeko. Gaur egun, 4,5 milioi eusko baino gehiago dabiltza zirkulazioan, eta 4.400 partikularrek, 1.400 profesionalek eta 40 herrik gehi euskal hirigun elkargoak erabiltzen dute. 2026an, Kristin Ubaldek eta Iban Krosiarrek hartuko dute lehendakaritza, eta Eusko Elkarteen eguna ospatuko dute sarri, hain izan Monjolosen urriaren 4an. Eluden urriaren batean 7 lagun epaituko dituzte Baionako auzitegian 2024ko urtarrilean Azparneko Puyo agentzia okupatzeagatik. Gogoratu behar da Arbero alurra eta etxebizitza kolektiboak ekintzaren bidez Aierreko etxe baten salmenta espekulatiboa salatu zuela. Epaituko dituztenen artean dago Lutxi Etxart. Urte bateko inkesta ondotik, 7 gira hor eluden hastean auziperatuak izanen direnak.
eta gure karguak zer dira, okupazio ilegal bat egiteagatik eta itzordu bat izen faltsu batekin egiteagatik hori. Egeran hori epaileak erabakiko du ea ilegala den. Baina ez bakarrik. Leporatu ziguten bai telekomanda baten lapurtzea, klim gailu baten telekomanda bat, baina en fait hori hain ridikulua zen, etzen hori gure konbokazioetan, biztan dena ez dela hori agertzen, zen guk futitzen gira horrekin eta etzen bat ere helburu bat edo. Militantearen iritziz horrelako auziek beldur giroa sortzeko helburua dute. Horrek du izen polit bat da errepresioa berriz ere zazpi gira hor auziperatuak izan direnak arrazoin zozoriengatik eta hori nire ustez dela giro, beldur giro baten sortzeko, baina en fait ez gaitu geldituko, guk segituko dugu egiten duguna. Auziperatuek autoinkulpazio kanpaina bat abiatu dute eta jada 500 bat pertsonen babesa lortu dute. Auzia usalatzeko bihar bertan Karakoil operazioa antolatu dute. Itzordua 10etan abiatuko da Donostiritik 11etan Azparnen bukatzeko manifestazio batean. Horrez gain auziaren egunean ere arratsaldeko 1etan elkarretaratzea antolatu dute Baionako epaitegiaren aitzinean. Arratsaldean berriro ere ikusentzuleok, ostiralero bezala hemen gatoz zuei asteburu honetarako hitzordu proposamenak eskaintzeko xedez, hasteko Baxenafarroatik eta gaur bertan Frank musika. Hori da, Xabaltxa kantariak norabide suriak diska berria plazaratu baitu berriki, 8 urte, ez zuela olakorik egin, eta orain eskuinta ezkerri biltzen da, zura idarra, lekarozen bizi dena, bastanen plantatua, baina ibiltzen da Euskal Herri osoan, eta arratsalde untan berian, Donibane Garazin, merkatu estalian, arratsaldeko 7 horrenetan, beraz, norabide suriak diska berria erakutsiko duela, 8 urte, ez zuela olakorik plazaratu, 20 urte, taulen gainean ibiltzen dela, pasten dire urteak, norabide suriak, ile suriak ere, baina ileak gelditzen direno badoa, Xabaltxentzat ere, umorearekin, erritmoa, bizipoza, badu, gauza hainitz eskaintzeko, eta beti taulen gainean ikusten dugu, funtsean egonaldia egin zuen Angelun ere, eta horkoak dira, orain ikusten ditugun irudi horiek, kontzertuak ematen dituela orain eskuinta ezker, eta lehen itzordua egan bezala, txalde hontan berean, 7etan, Donibane Garaziko merkatu estalian aitor. Bikain Frank, 40 urte beraz Xabaltxeko holtza gainean, 40 bete aurretik galdu ditugu batzuk hileak, eta Baxenafarroatik Nerea asteburu osoko proposamenarekin zatozu. Bai, Baxenafarroatik Lapurdira, Urruñara, Emeki festivala, euneko eunean emaztez osaturiko gitaraua duen festivala da, 2023an sortu zen, Urruñan esan bezala, eta gaur larun batean eta igandean ospatuko da. Gaur lehen itzordu arratsaldeko 7etatik goiti, posta gelan izanen den mintzaldi kantatua, Estitxu, Maite Idirin eta Lurde Siriondo, Maialen Alfaro, Maider Bedaxagar eta Naia Robles Arangiz kantarien eskutik. Larun batean Urruñardigunean, Lea eta Nuxka, bosta xola taldea, etxean bertan joko dute Urruñako neskak, kokaina eta batukada feminista eta igandean, Biktuak, Goixo Txaranga eta Luro Deie. 3. edizioa beraz, esan bezala Emeki festivala, 26, 27 eta 28 Urruñan. Bikainerea, ahots ederrez gozatzeko parada beraz Urruñan asteburu honetan, eta asteburu honetan ikusten da musikaz gozatzeko hainbat aukera ditugula, larun batean hainbat eta hainbat proposamen ditugulako, baina asteko kirola proposatuko dizuet, nik sehaskak urtero bezala glis eguna antolatu baitu Miarritzen lerra kirolak, izan surfa, eskeita, gisa horretako kirolez gozatzeko eta euskaraz egiteko aukera ematea du xede sehaskak, eta esan bezala larun batean Miarritzen egun guztian izango duzu horretarako aukera. Baina horretaz gain, esan bezala musika protagonista, larun bat goizean Baiona kantuz izango baitugu hilabetero bezala, aldiz Itzuran arratsaldeko 8etan rapa odei entzuteko aukera izango dugu,
Boamiak eta Baionako polifoniak aldiz Luxuko elizan 8:30 eta bere herrian bertan Arrangoitzen biziki maite dugun artista bat. Anje Dualde gaueko 9:00 entzuteko parada izango dugu 15 eurotan bere herrian bertan. Errobi taldearekin ezaguna egintzen musikaria eta bakarka ere ibilbide luzea izan duena seguru zuek guztiok baduzuela bere gogokoen kantaren bat, bada guk gure gogokoetako batekin agurtuko zaituztegu gaur. Asteburu ona izan eta igandean itzuliko gara. Izan ongi. Irudiguntan noizbait, norbait balabila, zure izaitearen errestuen bila. Lurpetik entzunen du, deiadar pipila, hemen dago ama bat, bere haurrek hila. Euskal Herriaz naiz, nahi gabetua, ustera dobalatoz, betikoz muldua.